Ze iruditzen, esaten baizuet, USB kable xalo bat, moda osagarri dotore gisa ere erabil daitekela. Nazioarteko crowdfunding plataformak, Kickstarter, Indiegogo eta antzekoak, teknopatontzako tentazio ikaragarriz josita daude, era guztietako trasteak, pizza egiteko labeak, bideokontsola arraroak, inprimatzeko arkatzak, era guztietako droneak ura azpian zein airean ibiltzekoak, oskailu moduan erabil daitezken egongelarako mahaitxo multimediak, bizikleta bionikoak eta ziklomotore elektrikoak, beso robotikoak, ipurdia garbitzeko espraiak, Using Sunny is simple. Just charge it, fill it with water, and enjoy a revitalizing micro shower where you need it most. Eta badakizue, haragia ahula da eta noizean behin bat jausten da trampa hoietan eta bukatzen du proiektu txoro hoietako bati dirua ematen. Batzuetan diru gehiago, beste batzuetan diru gutxiago. Kasu honetan diru gitxitxo kostatu zait gaur aurkeztu behar dizuetan teknogutizia eta esan behar dizuet harritutan nagoela emaitzarekin. Merezi izan dau. Gaur aurkeztu nahi dizuedan teknogutizia txiki horrek Nils du izena eta USB kable bat da. Kargatzeko balio du eta datuak transmititzeko ere bai. Eta zer du berezia? Berezia du egileek arreta handia jarri diotela kable hauen diseinuari, apur bat jantzigarri edo modako osagarri gisa erabiltzeko modukoak izan daitezen. Horretarako, kableak kanpo aldetik larruzko azal moduko bat du, hainbat koloretan aukeratu daitekena, eta USB konektoren euren diseinua ere asko zaindu dute, apur bat bitxi itxura emoteko, ezta? Bideo promozional hiperglusemiko honetan ikus dezakegun moduan, emaitza da jantzigarri moduan edo moda osagarri moduan erabil daiteken USB kable eramangarri bat. Baina izango da errealidadean irudietan bezain ederra? Ikus dezagun. Crowdfunding kanpainak dira hauen bitartean eskumuturreko bakoitza nahiko merke saltzen ari dira $8 inguruan. Eta beraz, aldaera diferenteak daudenez, aprobetxatu egin dut eta 4 modelo ezberdin eskatu ditut. Aldaerak dira alde batetik konektorea, eskatu daiteke USB-C, micro USB edo Apple Lightning estiloko konektorea, eta beste alde batetik eskumuturrekoaren luzera. Egia esan behar badizuet, pakagina ikusi nuenean apur bat beldurtu egin nintzen, ez? Kutre samarra da, dana esan behar badugu. Egileen arabera, eskumuturreko hauek natura errespetatzen dute, eco-friendly dira, eta bar. Baina kutsa behintzat plastiko hutsezkoa da, ez dut uste batere berziklagarria izango danik, baina ezke gainera satarra da, ematen du txinoetako jostailu merke baten kutsa. Zorionez, pultserak berak beste itxura bat du, eta ikusten da, arreta jarri dela haren diseinuan. Eta, behin zierre magnetikoa esku bakar batekin gobernatzen ikasten duzunean, egia esan nahiko ondo geratzen da eskumuturrean jantzita. Eta gutxi gora bera, hola geratzen dira, bai buelta bateko eta bai bi bueltako eskumuturrekoak behin jantzi ondoren. Apaingarri moduan dotore funtzionatzen dute beraz. Eta USB kable moduan, ikus ezagun. Desenfokatu samar ikusten duzuen hau nire tableta da, bere micro USB zirrikituarekin, kargatzeko kablea sartzeko, eta hau da, bi bueltako eskumuturrekoa, hau ere micro USB sarrerarekin. Hemen sartuko dugu alde batetik. Beste motura hau berriz, powerbank batera entxufatuko dugu, ia horrela lortzen dugun tableta kargatzea. Bateriaren argiak nirka hasi dira eta hori seinale ona da. Eta tabletaren notifikazioa ere entzun dugu, beraz, proba gainditua. Baina badazpada datu transferentzia ere egiaztatuko dugu eta horretarako tableta lotuko dugu oraingo honetan nire iMac-arekin eta ikusiko dugu zer gertatzen den.
tabletaren notifikazioa entzun duzuen nik bezala, eta hemen begiratzen badugu ikusiko dugu, baietz, bai ala da, USB bidez konektatuta dago eta datuak transferitzeko prest. Eta imakean berriz, Android File Transfer aplikazioaren lehioa atera zaigu, eta hortxe dago, tabletaren barruko memoria guztia. Amaitu horretik beste bi ezaugarri komentatu behar da, Nils eskumuturreko hauen inguruan. Lehenengoa da, egileen arabera beti ere waterproof direla, hau da, busti daitezkela inolako arriskurik gabe. Nik ez dut probatu egia esan dutxatzera eta alakoetara, baina bueno, gutxienez eskuak garbitzean bustitzeko edo olako gauzetarako ez dago problemarik. Eta bigarrena, teorian behintzat, hainbat gailuk, hainbat telefonok bereziki daukaten karga azkarrarekin bateragarriak direla. Nik USB-C bertsioa probatu dut nire OnePlus telefonoaren karga azkarrarekin eta aitortu behar dizuet ez duela funtzionatu. Telefonoak kargatzen du, baina abiadura arruntean. Eta amaitzeko, jakin, USB eskumuturreko hauek gustatu bazaizkizue, laster izango duzuela nire blogean, teknopata.beusen, joko moduko bat, zozketa moduko bat, honelako pare bat irabazteko. Baldintzak, nola jokatu, nola parte hartu hori dana, blogean egingo duzue, bale? Gogoratu teknopata.eus. Eta nire partetik behintzat, oraingoz besterik ez, mila esker bideo osorik ikusteagatik, eman like gustatu bazaizu, eta bueno, youtuberrek esate dituzten gauza horiek guztiak, zozketan parte hartzen baduzu sorteon, eta ez ebez, laster arte, aio, ondo ibili.